Naia taldearen ditxoaren lehenengo, ditxoaren ostean, oin, Ibarra Galdu dantza talde izango zeuzekin. Euskal Herri osoko dantza batzuk eskainiko dizkizu, eta tartean, bigarrenean ikusiko zure sorpresatxo bat. Bigarrenean. Abarketa!
gaur San Pedro Sala eta lekeition dantzari egin izaten dira, bata hasieran ikusi duzuna, emakumezkoen, andrazkoen aurreskua, edo zuka dantza, eta beste bat oso ezaguna dana, kaxarranka izenekoa, arrantzalen kofradien ikusiaren gainean dantza egiten dena. Aurreneko aldiz, gure taldean, neska batek egingo du kaxa gainekoa, eta ia gustatzen duzuen. Vamos a ofrecer ahora una danza, otra danza de Lekeitio. Hemos abierto, Amaya ha abierto con el aurresku de mujeres de Lekeitio que se baila hoy en San Pedro. Y en San Pedro hay otra danza de Lekeitio que se ejecuta y que es muy conocida, la que se arranca, la veis ahí, y por primera vez la va a bailar en nuestro grupo una chica. Ia gustatzen zaizu.
Eta orain, gure taldeak sortutako kontradantza. Barrakaldu kontradantza. Eskerrik asko.